Egunon guztioi. Bueno, ni fama handia daukat beti egundoko txapa botatzen ditu dela. Baina gaurkoan nire arpegirik atseginena erakustea espero dut. Bueno. Beste zer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiet antolatzailei ona gonbidatzeagatik eta foro honetan hitz egiteko aukera emateagatik. Niretzako ohore bada hemen egotea. Eta ez dira hitzutzak. Bueno. Gure gaurko gaiari bete-betean heldu aurretik uste dut garrantzitsua dela 5 minutu, edo 2 bintzet, dedikatzea konsiderazio orokor batzuk egiteari. Alegia. Piniko dut erlojua eta zergatik ari gara euskarazko autoritatei buruz hizketan. Erantzuna oso laburra da. Duela 100 urte intelektual batzuk erabaki zutelako euskara heriotzetik salbatzeko modu bakarra zegoela. Eta esan inguruko hizkuntzen maila berean, hizkuntzen maila bera aitortzea eta erdiestea. Eta ez dago beste biderik. Edo euskara, gaztelania, frantsesa eta inglesa bezalako hizkuntza bat da, edo bigarren mailako hizkuntza bat da. Funtzio berezi batzutarako, batez be etxea, lagun artea, harreman pertsonal eta intimoak, baina ez lan intelektualerako. Horretarako gaztelania edo frantsesa daude, eta oso modernoak sentitzen bagara, inglesa eta kitxo. Baina sakondu dezagun apur bat gehiago kontu honetan, oso oinarrizkoa delako. Utzi dezagun alde batera euskara bigarren mailako hizkuntza bat dela uste duten horiek, eta jo dezagun euskeraz bizi nahi dugula, maila guztietan. Berehala bi etxai sortuko zaizkigu. Usteot ikusten dela, ez dakize punturaino, goiko letra bintze pai. Etxaia dira purismoa eta populismoa. Ez da orain unea bat eta bestea zer diren aztertzeko. Baina bai ordea azpimarratzeko bi mutur horiek etengabe ditugula gainean. Eta gu saiatu behar garela aukeratzen zentzuzko erdibidea. Hemen, ez ditugu komentatuko, ez dakit irakurtzen dituzuen. Ez dakit irakurtzen dituzuen barkatu. Begira hemendik ikusten dutu betu. Bueno, gero nahi baduzu itzuliko gara, gero edo tokatzen denean. Vale. Iritsi gara nire hitzaldiaren giharrera. Euskaltzaindiaren Azkue biblioteka eta artxibora. Orain dela 25 urte, ni antxe lanean hasi nintzenean, Azkue bibliotekak hartuta zeukan oinarrizko erabaki bat. Bere lana euskaraz egitea maila guztietan. Nire ustez hemen dago gakoa. Lana euskaraz egin behar dela erabakitzea. Beraz, gaztelaniak, frantsesak edo inglesak dauzkan premia, baliabide eta prozedura guztiak euskaraz sortu behar dira. Ez dago beste biderik. Erabakiak pertsonak hartzen dituzte, eta kasu honetan batez ere pertsona konkretu batek, Jose Antonio Arana Martixak. Berak erabaki hori hartzeko beste batzuen babesa ere izan zuen, adibidez Juan San Martín, Eibartarra, bide batez esan da, Enrique Kenner, Andolin Eguzkitza, edo Jose Mari Larrarte. Baina nik esango nuke erabaki oso pertsonala izan zela. Eta bereziki etzen zertan ala izan behar. Hau importantea da, honetaz konturatzea. Komeni da gogoratzea adibidez, Koldo Mitxelenaren hiztegi handia, orotariko euskal hiztegia, gaztelania egina dagoela. Eta hori Koldo Mitxelenaren beraren erabaki pertsonal bat izan zen. Eta jakina arrazoi sendoak izan zituen horretarako. Baina adi hemen. Jose Antonio Arana Martixak beste zerbait erabaki zuen. Eta erabaki horri esker hasi ginen lanean katalogo bat euskaraz osorik egiten. Bueno, hain justu ere, erabaki hori hartuta berehala jubilatu zen Jose Antonio, eta ni bere lekuan hasi nintzen lanean. Jose Antonio jubilatu bai, baina ez zuen lana guztiz utzi, segitu zuen gure lana gidatzen eta zuzentzen, berazan proiektuaren burua.
Eta orduan, bi gauza erabaki genituen. Bata, asko bibliotekaren katalogazio erregelak egitea. Iritsiko gara horretan. Eta bigarrena, bide horretan lagunduko zigun jendea bilatzea. Eta hortxe daukazue jente hori. Argazkian batzorde hori izan zen, parte handi batean, lana aurrera atera zuena. Baina fijatu zaitezte ondo. Ikusten da, ez da? Ikusten duzu horre emakumerik. Baina proiektu horretan ez dago emakumerik ala. Bueno, zue guztia bibliotekari, artxibari eta dokumentalista zarete, eta sektorea ondo ezagutzen duen jentea zarete, ez da? Nola da posible biblioteka artxibo bat emakumerik gabe irudikatzea gaur egun? Sektore oso feminizatua izan da beti. Beraz, irudi hori erreala da. Misterio honek erantzun erreza dauka. Emakumeak egon badaude, baina ez dira argazkietan agertzen. Hain simplea eta hain komplexua aldi berean. Lehenengo eta behin, nik uste dut oin justiziazkoa dela beren izenak aipatzea, eta oraintxe egingo dut. Lehenengo eta behin, Josune Olabarria, proiektu honen bultzatzaile nagusia, ziurrezki, bera izan zen Jose Antonio komentzitu zuen azaltza horretan sartzeko, eta gero beti segitu zuen bultza Katalanian. Harekin batera asko bibliotekako beste bilankideak, Kristina Arana eta Nere Altuna, eta bukatzeko gure batzordean lan handia egin zuen Agurtzane Joanena, Koldo Mitxelena bibliotekako katalogatzailea, argazkietan agertzen etzaiguna. Eta bilen ez bila, baina ez dut ikusi. Lau emakume guztia garrantzitsuak eta bata ere ez da agertzen argazkietan, ez da? Eta orduan galdetzen diozu zure buruari, hau kasualidadea da. Guk egin dugun guztia, funtsean liburuska honetan dago. Baina adi, ez dira katalogazio erregela bere gain batzuk. Washingtongo Library of Congressekuak bezalakoak, edo espainolak, edo frantsesak, edo nahi denak. Baizik eta funtsean, haien egokitzapen bat euskaraz katalogatzeak dakartzan arazo bereziei. Galdu zeitu hau. Azkenean ez dut ipini. Bai. Formalki, hauek, Euskaltzaindiaren arau ospetsuen forma daukate. Alegia, arau bat arazo konkretu bakoitzari buruz. Eta ez modu bereziki egituratu batean, baizik eta apur bat Euskal Herriko foruak bezala, ezta? Premiak behartu ala sortuak, ordena jakinik gabe. Baina badute funtsezko desberdintasun bat Euskaltzaindiaren arauekin. Erregel hauek, Euskaltzain arauekin badute desberdintasun bat. Hau importantea da. Euskaltzaindiak hizkuntzaren gainean hartzen ditu erabakiak. Ortografia, lexikoa, gramatika. Baina terminologia profesionalari buruz oso gutxitan eta oso ziur. Egiten du, aspaldi honetan gero eta gehiago berriro. Urte askoan ez zuen egiten. Adibidez, gure kasuan, prozesua amaitu zenean, lan prozesua, lehen deskribatu duguna, batzorde horrena eta abar, ura amaitu zenean, katalogazio erregelen bilduma osoko bilkuran aurkeztu zen. Adi hemen. Euskaltzaindiaren osoko bilkuran aurkeztu eta besterik ez. Zer esan nahi du honek? Etzen eztabaidatu eta are gutxiago bozkatu eta onartu. Bakarrik aurkeztu egin zen. Hau izan zen orduan osoko bilkuran eman zen azalpena eta Euskaltzaindiak ontzat eman zuena. Euskaltzaindiak badu biblioteka artxibo bat. Biblioteka horrek bere lana euskaraz egiten du. Lan hori aurrera eramateko tresna batzuk behar ditu. Erregela bilduma honetan labur biltzen direnak. Etorkizunean Euskaltzaindiak onartzen duen edozein arau,
zuzenean eta automatikoki aplikatuko da erregel hauen gainean inongo eztabaidarik gabe. Baina hau hobeto ulertzeko orain adibide konkretu bat ipiniko dizuet. Ez dakize punturaino ikusten diren letrak, baina saiatuko naiz komentatzen kontua. Erreza da, Har dezagun adibidez, azken hilabeteotan polemika pitxin bat eragin duen kontu bat. Eta da, Nafarroako errege-erreginen zerrenda. Gure erregelak sortu genituenean, besteak beste, printze Subiranoen eta antzekoen sarrera nagusiak arautu behar esan genuen, 5. erregela. Eta horien artean, arreta berezi bat eman zitzaion Nafarroako errege-erreginei. Eta orduan, gure batzordean, ikusi duzuen batzorde hartan, zerrenda bat onartu genuen. Nafarroako errege-erreginen zerrenda bat onartu genuen. Eta horien artean, lehenengoa, emblematikoenetako bat, ez Katalina, Katalina izan zen azkena, lehenengoa, Eneko Aritza. Hori duela 20 bat urte izan zen. Baina, jakina denez, pasaden urtean onartu zuen Euskaltzaindiak bere 182. araua. Ontxe puntuan komentatu digu Idoiek. Arau horren izenburua da, Iruñeko eta Nafarroako erresumako errege-erreginen izenak. Eta hori bai, hori araua da. Ez da bibliotekako erregela bat, hori araua da, hizkuntzaren gaineko araua da. Eta orduan, arau hori eztabaidatu zenean Euskaltzaindian, polemika luze bat egon zen Euskaltzaindi barruan, honetaz, prentsan ere agertu da zerbait. Baina oso polemika luzea egon zen, eta puntu bereziki eztabaidatu bat izan zen errege honen izena, Eneko Aritza, lehen erregea. Azkenean onartu zena Euskaltzaindiaren 182. arauan esan zen Eneko Enekoitz edo Eneko Arista. Eneko Arista. Orduan, guk zer egin genuen? Bueno, nik goiz bat pasatu nuen, hartu 182. Araueko izen guztiak, ez nintzen despistatu baten batekin, ja Katalinagin bildurra sartu zait, atera denean. Eta aldatu nituen danak gure katalogoan. Hemen daukazuek momentu honetan gure katalogoan Eneko Arista, Iruñeko erregea. Eta 20 urtean egon zan Eneko Aritza. Beraz, Eneko Aritza izan zena, Eneko Arista bihurtu genuen, eta gitxo. Azken ohar bat. Bueno, ziurunago batek pentsatuko du, da pentsatzen, berriz ere hor dugu Euskaltzaindia, egunero gauza desberdin bat erabakitzen. Bueno, kasu honetan ez da egia. Gogoratu, katalogazio erregelak, hauek, askoen biblioteka batzordeak erabaki zituen, ez Euskaltzaindiak, ez erakundeak, bezketan batzorde batek. Hauek inoiz ez dute balio normatiborik izan. Hori garbi euki behar da. Aldiz, pasaden urtean erabaki zen, araua, 182. araua, hori bai, horrek balio normatiboa du, Euskaltzaindiak erabakia da. Hau ez. Hau izan zen, lehen esan dizuedana. Asko biblioteka, bere lana aurre eramateko, takitxo. Behar bada orain tokatuko litzateke gure erregelak banan-banan esplikatzea, eta baina biztan da lasai egon zaitezte, ez tokatu horretarako pretensionerik. Beraz, azken galdera batekin bukatuko dugu. Zein da autoritateek bibliotekarioi paratzen diguten arazo nagusia, zentrala, handiena, ze arazo asko daude, baina zein da zentrala. Eta erantzuna oraingoan ere oso erreza da. Erabakitzea nola idatzi behar diren egile euskaldunen deiturak, batez ere. Bueno, izenak ere horratera da. Odeirena, hori ere hor dago. Oin gauza teknikotan ez gara sartuko, orain geldituko gara bakarrik gauzarik oinarrizkoenetan. Bueno, prolegomeno azalpen bereizketa eta xetasun luzetan sartu barik,
adibide bat ipiniko dugu. Kasu kanonikotzat, nik aspaldi erabaki nuen hau, kasu kanonikoa zala. Alegia eredugarria, eredu bisa hartu behar dena, Eliza Katolikoen santua bezala. 16. mendeko Esteban Garibai Zamalloa, historialari arrasatearra. Adi. Espainian, inork, baina absolutuki inork, ez du zalantzan jartzen haren izena eta deiturak gaur egun ez direla idatzi behar ark idazten zituen bezala. Baizik eta gaur egungo arau ortografikoetara moldatu behar direla. Hemen daukazue, 16. mendean idatzitako los 40 libros del compendio historial de las crónicas y universal historia de todos los reinos de España, compuestos por Esteban de Garibay y Zamalloa, de nación cántabro, vecino de la villa de Mondragón, provincia de Guipúzcoa. Beraz, Espainiako Biblioteka Nazionalean automatikoki egiten dute Esteban, Garibay, Zamalloa. Hau, Espainiako Biblioteka Nazionalean egiten dutena da. Handik kopiatutako autoridadea. Baina, claro, esaten baduzu euskeraz ere beste horren beste egiteko eskubidea dugula. Areago, eskubidea handiagoa. Deitura horiek euskerazkoak direlako, eta ez gaztelaniazkoak. Beti aterako zaizu norbait esanaz, ez dugula eskubiderik Garibay bihurtzeko. Ez dugu eskubiderik, hori astakeri bada. Hori da egilearen borondatearen kontra joatea, edo munduko batasunaren kontra, ez dakit zer, edo Espainiako konstituzionaren kontra, ez dakit. Baina, claro, beraiek Zamalloa bihurtzen dute, inongo problemari gabe. Alegian, gaur egun, ze bustantxo duna euskal ortografian ez dago. Beraz, aldatu dute zetara, automatikoki. Baina egin ezazuzu beste horren beste, Y-koa badago gaztelaniaz, beraz ez dute aldatzen. Oin egin ezazuzu Garibay bihurtut, fin, berehala taliban bat bihurtzen zara. Bueno, azkena. Beti dago baina bat. Berehala esango dizute, bai, horrek agian balio du persona historikoentzat. Errege, santu, profeta, eta horrelakoentzat. Baina ez du balio gaur egungo pertsonentzat. Horiek deiturak beraiek erabiltzen duten bezala idatzi behar direlako. Objezio horren kontrare badira arrazoi sendoak, baina orain ez dugu astirik horretarako. Baina hortortu dezagun objezioak hor dirauela. Objezio hau oso importantea da. Duela 25 bat urte, gure aierua, gure pentsamentua, euskal grafia gero eta gehiago zabalduko zela. Baita gaztelaniazko testuetan ere. Baina ez da horrelakorik gertatu. Areago, euskal deiturak, deituren gaztelaniazko grafiak gero eta indar gehiago duela dirudi batzuetan. Nik uste dut fenomeno sozial oso nabarmena dela. Azken urteotan. Orduan, azken gotorlekua izan da aldestea, pentsatzea, defenditzea, euskal testuetan euskal grafia erabili behar dela eta gaztelaniazkoetan gaztelaniazkoa. Baina hori ere iradoki egiten da, ez argi eta garbi esan. Zeka, hori teorikoki fundamentatzeko ere oso oinarri makalak dituzu. Esateko William Shakespeare, inglesesko testuetan Shakespeare idatzi behar dela, eta gaztelaniazkoetan Shakespeare, con CH, pues du ematen oso fin, ez da? Baina Koldo Mitxelenarekin egiten da. Adibidez, Koldo Mitxelenaren idazlan guztien azken edizioa, hau, hola dago, izenburu nagusia eta Luis Michelena, CH, obras completas. Gero dago, sarrera bat elebiduna, ez duzu ondo ikusiko, baina sarrera honetan gaztelaniazko zatien Luis Michelena dago, CH, eta euskarazko bersioan Koldo Mitxelena, TH. Beraz, badirudi, gaztelaniazko testuan, modu batean, euskarazko bestetan. Baina hori ere ez dago oso garbi. Libroren editore, bi editori ditu, lehenengoa bakarrik aipatuko dut, Joseba Lakarra, euskaltzen jauna.
horrek ere bere deitura lakarra euskal grafian idazten du, bai gaztelenezko testuetan, bai euskarazkoetan. Eta bai ere, hemen sarreran. Ez du inoiz zez idazten. Beraz, zertan gaude? Azken galdera horrekin bukatu nahi nuen. Zertan gaude? Eskerrik asko.